aldudan azken elementu bat forma da. Forma desberdin hauek ditugu. Txertatzen dugunean forma bat, bi klik eman da barruan, testua idatzi ahal izango dugu. Horrez gain, gogoratu, i eman da, bai kolorea aldatzeko aukera izango dugu, bai bordea jarri, eta testua ere aldatzeko aukera daukagu. Bai letra mota, bai kolorea, eta bai tamaina. Horrez gain, badaude formen artean bestelako forma desberdinak. Adibidez, komikiak egiteko honelakoak. Eta hemen testua idatzi ahal izango dugu.